Azken hamarkadetan elkartasun zabala izan da iparraldeko ikastolen inguruan eta gaur euskaltzaleak mobilizatuko dira berriz ezinegona handia baita. Oso oso kezkatuak, afera ezpaita Hendaiako ikastola bakarrik baizik eta ditugun proiektu berri guziendako eta legea irakurtzen duen bezala aplikatzen badu gure ikastola gehienak isteko arriskoan egon daitezke. Egoerari aurre egiteko zehaskak lege berria galdetzen du. Ezin baitugu hola ibili, urte guziz jakin gabe superfeta bat aldatzen dela, prefeta bat aldatzen dela edo barne ministro bat aldatzen dela, ez dakigu zer bilakatuko garen, ez? Beraz, behar dugu berme bat. Hendaiako ikastolan ere gero eta ikasle gehiago daude eta batzuek eraikin hauetan ikasi behar dute, zehaskak dio egoitza berria eraikitzea beharrezkoa dela, Hendaiako udala laguntzeko pres da, legezkanpokoa dela baldin badio ere gobernuaren ordezkariak. Ikastolak unkitzen badituzte euskara dute hiltzen. Zehaskak ekimenak iragarri ditu. Eta lehen mobilizazioa larunbat honetan izanen da arratsaldeko bostetan, zehaskak deitu duen manifestaldia Hendaiako tren geltokian hasiko da.